gozamena da niretzako itzazuek emoten doztena. Itxasobako herritzen elekitzaz guztako bizitzi. Eleki nahi izango kapaz, urte oso notie, oteko itxasu ikusi barik. Nire asko gustatzen ez. Niretzako da lo maz. Da ni jaizo nahi urre, itxosotik urre, haitxitxok edot nik arrantzalie. Da, zaipaz esan ba, ez que neure bizize itxoso barik, ez dut ikusten. Hanik esan dagoena, bagu sortik eta egun bi irula begon da itxoso barik, ez den gauza, zer da ba. Ni urte beteokin jotenien, eruna hoie Navarrara. Da bitxotxadakot erdi bitxute. Han, ara juten nahien nahi Bermiokue. Da, hamen nahuenien zu Navarrak usara. Ez, ni Bermion jaizo nahi. Ni beti dakoten neure gogorapena da neu umetan. Umetan oso ondo erundot neure umetasune. Bai, hauntzek, ia nagusi zen aienien, pentsaten dut umetasune ostuin jostila. Enai esan umie. Ni 14 urte baino lelautxu hau hasi nintzen fabrikera, da jut izan goizetan fabrikera eta arratsaldetan josten ikastet. Da gero 18 urtegaz, ja nire nebie Ameriketan onzantan, neba bat etorzara nien, da itxosun ibiltzena, bizen arti nein zaubien, barra hartu zaubien, eta gero bani barrera bihar dien, ala ba. Da lan segidu du, bihar kafeteri izan. Txikitu zerbidun lelau, txikitu asko, porque orduen asko izate izan da. Txikiteu goizien da arratsaldien okitze izan dauen marineruk eruen ordutxue, da gure maizek, orduen esan ot izan soziedadik eta dokitze izan daue gure maizek, kuadrilek, hartunde, eta gero txikiteu. Bai txikiteu hogeita marreko kuadrilek izate izan die, mostradoran ganien bat zukarek imini, da botile batek etxumot izan are txikizek eitzeko. Arda asko. Tasistek itxe izan daue, egordizia izan detorte izan dinien, jafie, da kopie, da purue. Hori barik egun hobez, da konduizu duten kopie eta puruaz. Horain ezin jeran bai, orduen libro onda. Ia, emakume izati da, ez da ipau, ni pentsaten dute niretzako ondo. Zoriontzu, gizona baino gura dut, gizon handri zatita. Bai, bueno, daku kargazko emakumik. Ezaten dauie orain, feministek, are, bestiek, bai, lehengotan gauz, lehengotan. Porque ez du espabileten handrak, ez egaz bez. Beti jeusten gara, betiko lekuen. Da, hombre, badu ez bidie gure pokatekona asko, nik irune baukitaz. Akordaten nahi beti txiki txerik ez da, arrebi eze ondo arkondarak plantzateko. Eta plantza, arkondara bapez ni neure bizitzen nebana. Neube posik naue, Andri ezatigaz. Gazi hau esan nahienin neskatil izatigaz, beti nau posik, Andri ezatigaz. Eta neure ikuspuntu ez da larkerize dauena feminismo aldetik ez. Ni neutopaten dut behar eskutizela. Gauze asko ondino, asko lortu bidu. Da jezarritze onda eta bai esan da beti ez da lortzien. Ala, que sinvergüenza. Espetxea. Espetxea. Hori honera. Banik 25 egunin hauen basaurin, multe bat... Basortu urte, hasi zaizuna. Ez. Eso no que 20 urte. Bai. Da, Bai, ina hori 25 egun, 30 edo, ez ditze, hilabete.
multe bat espagatiaren, multin ordez, ba, hori. Eta gero nahi beste baten detenite Bilbon, zazpiegun, eta gero pasan naitzen Madrilera, da Madrilen inauen astelenetik barikora, astebete eskaz, postegun, da listo. Hau izan da nire esperientzizek hartzen. Hori Madrileko ezeren buruz izan da, ba? Euskarien bertoko bai politikin eri buruz. Bai gero ese kargo barik ez ese barik urten hau. Egoera asko gaitxik da zirkustantzia asko gaitxik, onai espetxin, kartzelan, urte bitxerdi. Da esperientzize batzuntzako, ni beste lagun betokin jot, esan da traumatikue. Lagune traumatiz eta urten zauen, da txarto. Nik ez. Ni neu, eta nok esateak, txipen, nik pentsan dut adatabli nahiela. Da, nire pentsaker izate esan da, hemen omi nahi, aldoten hobien euti. Espetxie, 25 egun hor basaurin, da politikakon gara hiru andra, Garbine, Estainor da neu. Do oso ondo konponduten izan gara. Ganera, neu esan nahi haren pelukeri, uletzu ebaitze dana neukaitzen esan zati. Hemen kartxela kuartelien egon zan agin, frantzesariak. Da, gure Carlos, oten esan da, bueno, 3 egun, etxera, ostabe etorri gauerat, beste 3 egun, da, nitzuten esan nahi, eguerdizerat eruten. Egun baten dut, lehen lau ensaladie, da gero okelie jateko. Ailegaten nahi, lehen lau ikusin bizan dauie zer eruten zu. Ensaladie, esto no puede entrar. Pues, con disimulo, está entrando la icurriña dentro. Tomate, cebolla y lechuga. Eso me pasó a mí. Bani pentsaten dut drogi Bermiora 10 bueltan sartu zen Bermiora drogi. Da horre gazte asko zun zen, azikeri izan da, ignorante be bai jenti eta gazte asko, da hor Bermion nahiko desgrazio onda drogiaz. Da familia asko undidu die horre drogien kasu. Gauze itzala esan da, Bermion gazte asko erundozku, asko, generazio oso bat erundozku, da gauze itzala pasadiz. Beste herri askotan be bai, hemen, gehiago, neu pentsaten dut, itxosuri esker, itxosotik ezartzen esan dazko. Nik itxosotik bari ni pentsaten dut, bueno, itxosotik bai. Bai, izartzen da epoka bat, diru asko ondana Bermion. Zetxik, karu esatezan da. Bai, danoko kirau, irotzu ibil jauinak eskuartien. Bai, Bermion pasa zana, beste herri batzutan bez, bai, horren gaine jente ez pentsaten, Total esan da. Tristi. Familizetan. Ahí estás. Bai, drogika setor da gero, el SIDA. Ahora, beste gehiago bat. Que era desconocido. Da, ni funerari esan nahi elez, medikuek estosku itxitzen esan ukututie hileri. Gorpueri. Mazke, izara bategaz ondizelez, aulan, emon aulan, da sarratu kajie. Pentsaten zandalako Bai, odolagaz.
bide bat badago geizotu zu edo itzen zer, esan ba, zarala nastata izan ala. nastata. Da, bueno, kundado bategaz ikaratute, ongari ez danak zidagaz. Aba, nik sexualidadeen ganien esango txupan. Pues bai, nik pentsaten dut, hasin asko kanbize da gaur egunien, sexuen ganien, imiek eta bitze zorkalien, da, ez dutena da topaten. Gaur goizien ganera radizoteko nino, ez da inongo zeizetako, ia aitamentuk imini, kondoiek alakotuteko. Facilidade ondo dau, bai hon nino, gure denporan dana izen da pekatu edana alakue. Bekatue kondoi esati bera berbi. Gure txinporro Eta zezango txupa, gaur egunien normalik korriente da guri zezuen alakue, etxitan beba eta gure denporan izan da hori, pekatu mortala. Da guko nino tiretu itzen dozku, bera hon nino del todo euskauz zezango txupa, liberata. Hon nino beti dako zu zepaitza haine, ongara hainen zerra eta bertone dana prohibit. Egon gara, okin gaitzuz. Eliziek. Eurek abuze daui eumiekaz. Eliziek eta elizi iztana be, franko Zure pe bai. gurazuek zema berbain jau zezu buru zure txien. Danok implantatori guztiz. Eliziek. Eliz gizonak. Bai. Bueno, Bai, listo. orain ez da eliz gizonak. Eskerrak. Bai, sigue siendo tabu. Nik esan bidot neu beru nahiela, Dakotaz, 78 urte, da ondino ni masturbete nahi, eta korri dute nahi, Mariz. hau egitze da. Asko gozaten dut. Neuretzako lagunetiez, benetako lagunetiez, familiezi baino geiz jau. Lagunduteko, kontsolateko, mesede bat itzeko, handiz da beran zerein. Nik ikusten dute, familize osake bakarra dana, aizte bakarrak, dadini bakarrik, orduen lagune intimo bat biharrezena giza okitzen dau lagunduteko eta orkazue. Da, ostantzien bebanik lagunek, maite dotez, da kalien, disfrutetako eta ibiltzeko eta bai godot esan aurra kasuren nuen. Gauze berba sakona da. Lagune... berba... Bueno, tema guztizek urten dauienak die, bai... Lagunek dotaz maite. Batzuk pentsaten dauenak lagune nahiela, nahi gero. Errespeta behar gara danok. Errespeta behar gara danok. Ni neuretzako lagune da importante. Lagunetiz total importante, neuretzako, Da ez hori familize, dakot, danatako. Lagune beste gauze bat. Nik asko. Nik txiki eskolako lagunetako izan. Deu erdiz ezaten da, arek eta itzen da. Niri lagune da total importante neure bizitzen. Maitasuna erderaz amor. Amor de madres, amor de hijos, amor de nietos, da estiz bardinek. Bakotxa dako beran puntuek. Nik maite dotaz. Asko, neure alabita semebizek. Maite dut asko Euskal Herrize. Asko. Eskerrak emoten dotaz, jango ikurietze. Jaizo nahien lekuri, da bizi nahien moduri.
Burdine. Gorrize. Berdie. Urdina. Nue bai urdina. Bermioko portuan, goizek ordu bizetan. Bermioko portuan, goizek ordu bizetan. Ez da zuten besterik, ez da zuten besterik, ez da zuten besterik.